San Juan egunarekin etorri gara urten ere, eta beti bezala, San Martingo ordulariak eguerdiko kanpaia jotzearekin batera, hasi gara dantzan. 35 urte dira ohitura zarra Andaingo plazan urtero berritzen dela, eta urtero orain arte, Juantxo Arreri aseriaren gidaritzapean. Aurten, esitik beste aldera geratu da, torero erretiratuak barreraren beste aldean geratzen diren bezala, baina nola nahi dela, hemen dugu bera ere lagun. Eta ez da urte guzti hauetan ikaskinen dantzazarra ona ekartzeko ardura izan duen bakarra. Urtero, gainontzeko festa izordu guztietan, ohiduten bezala, hemen izan ditugu ere txistulariak. Eta haientzat da aurtengo gure eskerrona. Doinurik gabe ez dagoelako dantzarik, eta txistularirik gabe ez dagoelako aseri dantzarik. Gotzon Guizi, Jesus Mario Tamendi, Jose Luis Etxeberria eta Felix Martínez de Lezea gabe, ez geundelako gainontzekoak gaur hemen. Juantxo Arreri eta Katxo Amilibiaren eskutik. Mister.